Errota Fundazioaren, Errota Fundazioa sustatzen duen egitasmo bat da. Bizkaiko Foru Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak ere lagunduta. Eta euskararen funtzioa da Arratiako eremu sozioekonomikoan euskararen erabilera txertatzea eta euskararen erabilera handitzea. Eta zer eskaintzen duen programa honek? Enpresa batek onartzen dauenien, ikusten dauenien euskara txertatu behar duela bere egunerokotasunean, proiektu egitasmo honen bitartez bere neurrira proposatutako zerbitzua ematen zaio. Gaurko ekitaldian batzeko ordezkariak, denon artean aipatu digu, bikain urrezko ziurtagiria lortu dutela 2025an. Ziurtagiriak motibaziorako balio du, baina baita diagnostiko bat izateko. Nik uste dut erakunde bakoitzak jakin behar du zein den momenturik onena horrelako diagnostiko bat eskatzeko. Horrelako diagnostiko batek emango dizuna, nahiz eta gero baldintzak ez bete eta agian ez duzu arrobi edo bikain lortzen, baina diagnostiko bat izango duzu zure egoeraren inguruan. Beraz, ez dago ezer galtzeko eta asko daukate irabazteko. Gu betikoak, lemoakoak izana, undea 8 urte lemoan bihotzean sortuta zaioa, euskerea gure artean ezen garrantzitsua, ezen poteretsua, ezen gure lan egunetan ezen importantea. Eta lankiriek, bediek eskatuta, hasi ginen euskara proiektuan sartzen eta pausu txikia lehenengo eta pausu-pausuz euskara sartzen gure bizitzan eta gure lanpostuan eta egunekoa. Lehenengoak, txikiak, rotulazioak aldatzea, ingelesez, euskaraz eta erderaz jartzea, gero harrera plana itzultzea euskaraz eta adibidez Zuelebarren egota gaur, etortzen diren ikaslea Zuelebarretik edo Magistra Durangotik edo antzit, lehenengo aukera, lehenengo harrera euskaraz ematea ere. Euskara proiektuagaz batzea erabaki dugu, nahikoa izin de oinarte pasatu zen urteak Arrati Baiaran euskara gure enpresan implantatu barik edo behintzet barruen erabilerari modu egokia emon barik eta momentu ikusi dugu aurten implantatzeko eta orduen erabaki hartu dugu sinatzea euskara proiektua eta aurrera paso bat emotea. Momentuz euskara proiektua barruen gure duguzen pasuek emon lehenengo da euskara bideratzea langileen artean eta gure tratuen artean normaltasuna emonez. Gero gure web orrialdean edo klienteri begire edo proveedoreri begire euskarari presentzia motea. Eta eurreri begire, beste enpresa batzuk ikusi dugu ekimen politek egiten eta ikusiko dugu gu sartzean garean bide bardinean.